Atxaldeon, ondo etorri, betete dau. Gaur jazzberreko bigarren egune, atzo boskotie gaineru izan zen, gaur daku irukotie, ez da haube gaineru izango da. Dano dakigu, kontrabajistie, Jon Karrantza, Bermiotarra, apurtzu bete dano kauza porupide jakimintxu. Talde osue Bartzelonan sortzen da, txiste baten bezala, pianistie Huelbakue, bateristie katalana, un catalán, un andaluz y un bermeano duez. Eta hau sortzen da hoie, eta oso gauza zoragarriz da. Hirukotie da beti, hau da formatu basikoena. Entzungo duguna, hori, betiko kontue, politze, gardena, disfruteu, eta emongotzagu ondo etorrize taldeari.
Gabon. Zelan gauz? Bale, ba. Ia, ordu bete jo du, para barik, Hemen imintxot erloju eta. Bueno, neure lagunek diez haunek, Barcelonan ezetuku, Ta, Vicente Marín trio dako izena taldiek bererak beti ezen dau. Nien nahi jefi ez da izer bai. Bueno, apurbet bai. Ta, iak oraten banaien zer jo duen, Así gariz... ¿Con qué hemos empezado? Dejara y Caminos, beran kanta bategaz hasi gariet. Gero injuen lasa, beran kanta bategaz, Txu. A que sí? Gero, beran kanta bat jo du barriro, Saeta dako naizena. Gero Afrika, beran beste kanta, oran ja kanta dana diz beranak. Afrika jo du, eta Harlem, beste bat, leku gustatzen datxoz berari. Afrika, Harlem, eta orain azkana jo dune hau mantra dako izena. Eta beran kompozizio beti ez da. Apurbet kontzertu nidei da, gu izeten gariz bertora zeldiz barik, hombre, kantak bertan dauz, bakiguz kantak ez pentsa orain inventaten duzule zebez. Bai, inventu da izeti hemen zeldiz barik, eta non horrazti joten, eta ia ze kanta datorren, no? Eta, bitu, ordu bete ongari joten alan porrolan para barik. Noiz ipen, ondo urteten da, beste batxutan ez horren beste, bai, hor guk partin disfruteten du, hor sufriten dauina, zeuek zari, giz dago. Eta, orain ingotez honek bize presenta, ze aplaudimento handizemon bitxazu eze, nik espliketxati hemen Bermiotarrak, Ganoran asko dakule, Gernikesak dizela, ez dakoiena Ganorarik. Orduen, ez tokure pentsatie Gernikesak zarila zeuek. Inbizuie, ondo aplaudidu, estan txingero esangoztie, ikuskoz. Erderaz esango teurek enterateko noiz presentatzen dotezen, vale. Orduen, por favor, un fuerte aplauso desde Castellbisbal, Barcelona, a la batería, el señor Roger Pi. Saluda más. Hori ba. Ondo. Orain jefiri bardin. Desde La Orden, Huelva, La Orden es el barrio, Huelva capital, Al piano, Vicente Marín. Ondo. Esto es tibotako bronkari. Auri. A ver, apurbet gizau igual joku. Vamos a tocar un poco más. Ni ere zetuzte ez da zuie jadanak. Ni ez nahi presenta bihar. Ni bermioku nahitxo. Nik hau ez da izela nosti joten dan beste. Joseba, zenbat gizau jo bidu? Venga.